Hasi benetan hasi, uste 8-9 urtekin hasi ginala, lagun kuadrillan gainea, kuadrilloko guztiak apuntatu ginen, gainea kulpa handia kuadrillako baten aitak eukizuen, seguru aski, pentsatzen ez dakit oso seguru, baina behar eukizuen kulpa uste. Eta hortxe, hasi ginen Benjaminetan, goatzen naiz montamarekin korritzen genitula pare bat karrera, bat ustetan doa inzatezela eta bestea urnietan. Eta hortik aurrera, kategori guztik pasatu genituen. Hasi nintzen hemen Santa Cruz herriko jaietan, iten da umentzako festa bat bezala, eta herriko edozeinek hartu zezaken parte. Orduan, txapelketa hori egin da geho, gustatzen hasi zitzean txirrindulari mundu hau, eta handik urte betea eskolan sartzea pentsatu nuen. Empecé en la escuela de ciclismo de Andoain hace 3 años. Joder, cuando llegué aquí, pues jugaba fútbol y bueno, jugué unos partidos y tal y tuve una lesión y me prohibió me dijo el médico que ya no podía volver a jugar fútbol. Entonces, para recuperarme de la lesión me mandó a hacer bici y pues bueno, averiguando y tal, vi que había escuela de ciclismo aquí en Andoain y empecé. Ni eskolan alebinetan hasi nintzen da hasi ginen lagun talde bat, ez? Denok batea apuntatuko apuntatuko eta bueno, venga, apuntatu ginen eta hor, ez? Dena futbola, txirrindularitza, pelota denetik ginen garaia erdan, ez? Porque jute ginen entrenatzea eta gero karrereta, baina hori dena gutzago joku bat dan, ez? Da askotan goizean partidua jolastu eta atxaldian karrera joan. Baina bueno, ondo pasatzen genuen da lagun artean genden da eta beste exigentzi mailaik ez zegoen, ez? Baina gero ja infantileta iritsi ginean, ja nekatzen hasi ginen goizean partidua, porque partidu ja luzego izaten hasi zidan, gero karrerak de luzexuak, eta orduan ja nekatzen da, bueno, futbola utzi genuen, ziklismoan segitu genuen. Gazte-gaztetan, eta nik uste oso garrantzitsua dela, garaipena bilatzea baino, disfrutatzea bilatzen gendun. Eta hori oso politia izan zen. Andoain irtete ginen, ni akordatzen naiz lehenengo urtetan, talden juteak izugarrizko bildurra ematen ziren. Eta beti nintzen, pelotoia dondorengo 10 metrorani, beti 10 metrorani. Baneukan indarra talden juteko baino, eneukan ausardia talden juteko. Jo, anedota tartian izan du ginen. Igualtzen ez behin atea, Andoainetik zirkuitu egitea, horiako zirkuitu egitea digu joan ginen, bilaun, infantilak, kotxi aurretik gendun orduan da ertzainak alto, abalozko hortan, bastarrea joteko, biziketak. Mutiko zuleak guzi bastarrea, gure bai, eta orduan gendun, izena atxatuko, Miguel Isegire, pataz. Etzan atzea botatzen da, ertzaina hori abeze egiten gendun, postur hortan ibiltzen da, jarri zen frente eta abeze imiar gendun, nun ibili gendun. Mutiko eskoran etatzeko ondo ginela, aurrien biziketa bat, atzien bestia, kotxiak aurrien irikitzen, azenatikan. Eta bueno, gaizki emina, multa emango zigula eta bueno, emateko, guke parte emango gendula. Zeintzian ikola biltzeko eta izkenean atzea botazien, eta hantxe gendun buelta eta gehoztikan, ez gendun, arrazoi gehoki. Ez ginen bate, arrazoi gehoki. Cogemos chavales a partir de 8 años, les hacemos, empezamos en invierno sencillamente y hacemos unas gincamas, hacemos grupos de trabajo y ya se divide entre benjamines, alevines, infantiles, cadetes y juveniles. A nivel de corredores, asumimos a todos. Nosotros como Escuela de Ciclismo asumimos a todos verdaderamente, hasta nos han dicho que sencillamente vienen a la escuela porque nadie los quería. No, nosotros a las carreras van todos, corren todos, disfrutan todos y les dejamos que sean ellos los que verdaderamente decidan cuándo no correr. Ni sortzutu nituen hasi nintzanean, goratzen naiz nire lehenengo karrera bilabona izan zela, oraindik korritzeko adina eneukan, eta goratzen naiz Josek urte bat gehiago jarri ziten korritu ahal izateko karrera hori, ez. 9 urterekin ustet hasten dela Benjaminetan korritzen, ni 8 urte nituen eta beraz ez ziaten lizentziarik ematen, ez. Eta orduan urte gaztego jarri ziten eta korritu ahal izan nuen karrera hori bilabonan, ez da. Bueno, antes cuando empezamos sencillamente era entrenamiento y carreras, sin más.
y ahora ya sencillamente ya se hace un organigrama de trabajo, se hace una pretemporada, una planificación que consiste en gimnasio, piscina, monte, y después ya se empiezan sus respectivos entrenamientos y así durante todo el año. Andoaingo txirrindulari eskolak pixkatxoa nik ezagutu etena da, garai hartan hasieran gazte-gaztetan hasi ginenetik eta evoluzio handi bat, ezta? Hasieran joku horietatik, leheno komentatu eten joku horietatik hasi, eta nola 14-15 urte bete ginen talde hau sortu zen, puntia xamar ibiltze ginen, eta medikuekin, entrenamentuak, entrenatzaile batzukin planifika urtea, noiz egon nahi gendun pixkatxo bat karrerak disputatzeko. Hasiera batean, bizikletan ibiltzea bakarrekan zana, gero negu partean, gimnasia pixka batekin eta osatzen da joan ginen, eta pixka bat alderdi horretatik pausoak ematen joan gera, ezta. Iritsi zen momentu bat, mediko deportiboak eta pixka bat sartzen hasi ziren garaia, eta horiekin egin genduna hasieraten eta orain ere egiten duguna, ez da rendimentu handirik atera nahi izatea, baizik da bintzat mutilen da osasuna pixka bat zaintzea, ezta. Hasiera batean proba esfortzatzuk eta egin, ikusi arazorik badaukaten mutilak, esfortzu horiek egiteko garaian, edo bilutzeko arazoren badaukan, edo pixka bat azken batean arazoak baldin badaude, aldez aurretik detektatu arazo horiek gehiagoa ez joateko, ezta. Neguko preparakuntza normalean, azaroan hasieran edo horrela hasten dugu. 6-7 asteko preparakuntza bat izaten da gimnasioan, eta asteburuetan mendirako irteerakin osatuz. Eta 6-7 aste horiek bukatu ondoren, hasten gara bizikletan, karreteran pixkanaka lantzen eta fondo pixka bat hartzen, eta karreterako preparakuntza horre irauten du 10 bat aste edo horrela martxoan hasieran karrerak hasi bitartean. Negu parteko preparakuntza horrekin saiatzen garena da egiten base fisiko bat hartzea. Gero temporada hobeto aguantatu edo ahal izateko. Con los cadetes no entrenaba con ellos porque no estaba en forma tampoco y empecé ya tarde. El segundo año ya empecé a entrenar con los cadetes de segundo año y pues me llevaron ellos el entrenamiento, el médico y eso, y tuve que adelgazar unos kilos porque con la lesión y tal cogí bastantes kilos y bueno, bien, me llevaron, hice buena pretemporada con ellos. Ese mismo año pues empecé a correr, las primeras carreras no terminé. Pero luego ya poco a poco fue entrenando y tal, solíamos quedar para entrenar y tal, y ya fui cogiendo un poco de ritmo y ya empecé a terminar y tal. Luego el segundo año que competía, juveniles de primero, anduve decentemente. Ya, atacaba, estábamos en las escapadas, de todo un poco. Este es el segundo año y más o menos me defiendo bien. Ahí estamos en la lucha con los buenos. Zorte handi eukin unik, evoluzio hontan gauzak oso ondo intziela, eta 18 urte betetzear neola, Andoaingo txirrindularitzako azkeneko urtean oso natea zitzaiten. Esan bezala gauzak oso ondo planifikau zien, bagenekin urte hura garrantzitsu izan behar zuela, afizionadutara paso bat garrantzitsu emateko, ekipo on bat lortu alizateko afizionadutan, eta urte hartan, 4 karrera irabazi nituen, tarten Euskal Herriko txapelketa, eta lortu nuen Iberdrolarekin fitxatzea.